eta barnea, aniztasuna nun, ez? Barnean iztasuna individua dakana barruan batzutan marginatu egiten duguna eta alde hegemonikoa bakarrik hartzen da, eta beste aniztasun horiek baztertzen ditugu. Euskararen barnean dagoen barne aniztasuna ere bai ikusi dugu batzutan ez garala gai euskaran bertan dagoen barne aniztasun hori ondo kudeatzen, ez? Edo era generatibo edo sortzaile edo eraikitzaile bat, ez? Eta behar bada hor badakagula guk ere bai laborategi sozial bat, ez? Guk ere bai gure barne aniztasuna hobeto kudeatzen ikasten badugu, behar besteekin ere bai daukagun aniztasun harreman horiek behar ere hobetu kudeatu ditzakegu, ez? Hori zeharo garbi geratu da, eta hor egiten den metatrebetasun bat, edo jarrera bat, edo era bat, izan da malgutasunarena. Nola mugimendu hau egitea gai izatea, ez dut tinko, aniztasuna eta etorkinekin lan itea sormen pilo bat demandatzen du gure gain, eta baita ere bai, horrela gai egitea. Taldea era batera anitza da, ez daude etorkinak, hori beti bizaia da, herrialde prozesuak askoz sakagonagoak izan behar dira zeurak erakartzeko. Baina bai dago aniztasun bat, hor era batera udaleko euskara teknikariak, aniztasun teknikariak, euskara bideko lagun badakagu, zehaskatik eta iparraldetik eta etorri den lagun bat ere badago, herrigintzan dabiltzaten batzuk ere bai daude. Orduan, talde txikia izan da ere bai, kristoan aniztasuna dakagu. Eta hori, era batera laguntzen du, esperientzia guzti horiek eta metodologiak erabiltzen ari diren metodologiak ere bai laguntzen ari da pilo bat, esperientzia horiek elkarbanatzen eta salaratzen pizka bat. Oso interesante izaten ari da. Etorkinen kasuan, batzutan hizkuntzan oinarritzen gara pilo bat, baina behar bada hizkuntza baino leheno eta euskara ikasi baino leheno behar bada euskararen bitartez hitz batzuk, baina baita ere bai irudiak, harremanak, gehien bat harremanen bitartez, landu behar ditugu askoz gehi. Hori euskarak ematen digu bide bat, euskaraz harremana har eta eman. Uste dut hori beste esan nahi bat eman behar diogula euskarara, nola erabiltzen ari garen euskara, eta euskarak esaten duguna, har eta eman. Orduan, zer ematen ari gara eta zer hartzen ari gara. Hortik, nola hobetu egunerokotasunetik. Osoetan, harremana fisikoak euskara landu ere bai, euskararekiko ditugun aurreiritziak eta euskarat ere landu, aurreiritzi piloa da oso ere bai. Gatazkarekin lotura handi badaka ere bai, nola gatazkak ere bai euskara danak sartu dut eskua, eta hori ere agertu da ikastaro, nola gatazkaren eragina euskararekiko oroa. Eske gaude murgilduta estereotipo itxaso baten, alde batetik eta beste alde batetik, eta nik uste dut hor gaur goizean agertu da pizka bat hori ere bai, batzutan aurreiritzi bukatu behar du. Nik esango nuke, lehenengo besarkatu beharko ditugu, eta salaratu, eta hau naiz ni. Hau da nire sinismen sistema. Eta hori, nik uste dut, eraldaketarako lehenengo pausoa da, nik negu nire izpilura begiratu. Beste izpilura begiratu beharrean, nik negu nirea. Zein da nire sinismen sistema. Nik nola erreproduzitzen dut, hor kanpoan aldatu nahi duan. Nik nire barnean. Eta hori da lehenengo pauso bat. Nasketa da. Gaur goizan konturatu naiz metodologia ezberdinak, orain izango dizu zeintzuk gutxi gara erabiltzen ari gara, baina era batera nahiko sortzaileak diazen metodologia, ze konturatu gara, noski, ez da, etorkinekin lan egiteko euskara dela medio, asko sortzaileagoak izan behar dela. Eta askoz malguagoak ere bai, euskararekin eta ditza guztiarekin, ez?
eta nola lortu malgutasun hori eta nola bilakatu garatu sormen hori. Behar metodologia berriak erabilita eta bizkat ezeroso egonda. Barnean ere bai, ezerosotasun hori ondo dator. Orduan laborategi sozial baten, laborategi metodologia bat erabiltzen ari gara, orduan hor bertan gizarte guztia dago, eta batzutan jendea ezeroso egoten da, eta beste batzutan oso intensoa den esperientzia bat izaten ari dira, eta hori babestuta dago, eta azalaratuta, nik esaten dut. Osea, eroso balin bazaude, egon zaitez, pizkabase hor da egon bazaren lekuan nahi. Erabili dugu orain prototipadoak egiten ari gara, baita ere bai objektu plastikoak, egunerokotasunean erabiltzen diren elementuak eta objektuak erabiltzen ari gara, arte plastikoetik datozenak, konstelazioak ere landu ditugu. Baita ere bai, euren arteko elkar ikasketa, coaching saioak eta aholkularitza express saioak izaten ari gara. Euren artean, hor dagoen esperientzia gorputz hori mugitzeko, asko gehiago. Mai barik aurkiekin, eta batera espazioari beste erresan nahi bat ematen. Hemen gaude beste inguru akademiko baten ikastaroak, baina hor bertan ere bai ikasteko eta desikasteko beste erabatzuk erabili ditzake. Akademikoak ez dira zen, eta hori da guk erabiltzen ari garen, gorputza ere erabiltzen ari gara, bizka eta salaratzeko hor barruan dagoen. Normalean oso konektiboa izaten dira ikasketa prozesuak, eta gorputza hor da ontziba bezala erabiltzen dugu, eta egin bat gu ere gorputza gara. Orduan, embodied learning, aprendizaje korporal, gorpuztutako ikasketa erabiltzen dira, eta jendeak hori balioan ipini dugu. Hor bi helburu antzera daude, helburu bat niretzako itzalean dagoen helburu bat, orain ja salatu gara, bakoitzak bere burua ikustea, bakoitzak bere barne hausnarketa egitea. Nik kokatzen naiz. Teoria hau ere erabili dugu metodologia bezala, metamodelo bat, eraldaketa metamodelo bat da, eta galdera batzuk egituratu dute prozesu guztia. Lehenengo galdera ni non nago, euskara eta etorkinen gauza honekin. Bigarren galdera guk non gaude, euskara eta etorkinen sistema hori konstelazio baten bitartez hausnartu dugu. Hirugarren galdera zertaz konturatu naiz. Laugarren galdera zer oztopo ditut. Eta bosgarrena zer egin dezaket edo zer egin dezakegu. Parte hori, zer oztopo ditut eta zer egin dezakegu, hori prototipoan bitartez erantzun ari da. Eta bigarren helburua, pizka bat, lehenengo hausnarketa orokor bat izan dugu lehenengo egunean, nola dagoen sistema hau, zer dago hor, zintzu diaz titular ondizien eta gaur dugun helburua da pizka bat euren kasuak ekarri dituzte, euren lan arlotik, eta orain hasi gara kasu horiek ikusten, prototipoaren lehenengo fasean gaude, eta nahi duguna da, pizkatxo bat eurak hemendikan ekintza proposamen bat edo protodiseinu bat ateatzea, eta hurrengo 3 pausak zeintzuk izan ditzak. Hori da, etxeko lana, gure etxeko lana oso konplexua da, nik gatazkarekin betzen dut. Gatazkak eragin asko izan ditu euskararengan, baina baita ere bai hiritar guztiengan, nola esan tinkotasun hori, zurea edo nirea. Hau edo bestea. Ni uste lehenengo hor etxeko lan badao, ez kontra esan, printzipio hortatikan, hau edo bestea, bi gauzak ezin dira esan, bat edo beste izan da, oso garritasun printzipioa pasatu. Gure sistema operatibo aldatu, hau eta bestea ere bai. Hori aniztasuna kudeatzeko eta komplexitatea kudeatzeko asko zagotu. Uste dut hor malgutasuna. Hori da, hori da lehenengo gure lehen etxeko lana, esan ez da.
gure artean barne-aniztasun hori pixka bat hobeto landu, aurreiritzi eta epaiketa baieztapen gutxiago eta galdera gehiago denon artean asmatu eta garatu, ze erronkak berriak dira, orduan galdera berriak izan behar dira. Elkarrizketa askoz gehiago sustatu, anitzen arteko eta jokalari ezberdinen arteko elkarrizketak fizikoki guneak sortu, pizkatxo bat deaburuak eta aurreiritziak uxatzeko pizka bat, eta guk gure burua eguneratzeko herri bezala. Uste dut ere bai beste etxeko lan bat dagoela hor, gure gizartearen zati bat biktimismoan dago. Biktimismo hori ez da oso lanegi ez jatapizten asko hori. Uste dut bai aurrera jo behar dugula, era sortzaileago baten eta askoz eraikitzaileago baten eta positiboago baten, bai hori izpilu bat ongo atzean zer dagoen ikusten bora ustean, baina pizka bat aurrera jo behar dugu eta pizka bat eskatu hor dakagun motxila hori momentu hortikan aurrera jo eta komplexu barik, komplexua bere pilo da oso, hori dena pizka bat uxatu, pizka bat eguneratu herri bezala. Beste etxeko lan bat nik esango nuke oso konkretua, zure auzoan dauden etorkinekin beste harreman bat ez. Oso erraza eta oso zaila. Ez dugu zergatik itxaron behar politika publiko bat egotea, ez dugu zergatik itxaron behar halako ikastaro bat ematea, ez dugu zergatik itxaron behar norbait zerbait egitea. Nik dendan dagoen pakistani horrekin edo bere bizitzari buruz galdetu, horrekin ja, kriston egin da. Oso erraza bat, oso zaila. Gure muga gainditu.